Kaixo, ongi etorriak San Ferminetako emisiotako lehenengo saiora. Gaur uztailak 6 txupinazo eguna dugu, orain 10 eta 10 gutxi gora bera dira, eta ikusten duzuen bezala jendea iristen ari da. Eta eguraldi aldetik nahiko epela dago, eta goazen ikustera zer kontatzen duen jendeak. Goazen! On the left side, there you go. No, I love it. Kaixo Irukote, nola ditzen zarete? Ni Oian. Ni Eider, Naroa. Eta nongoak zarete? Hemen Iruñekoak. Eta zen plan daukazue gaurko eta gainontzeko San Ferminetarako? Gaur hemen txupinazora, gero buelta bat emango dugu txarangekin, gero etxera bazkaltzera eta gero ja arratsalde eta gauean aterako gara. Eta zer moduz ikusten duzue giroa momentuz? Momentuz nahiko ongi, animatuta dago eta ja jendea etortzen ari dela nabaritzen da. Irukote mila esker eta ondo pasa. Berdin. Eskerrik asko. Agur! Kaixo Aitor, zer moduz? Ongi, eguna oso ongi. Ze plan daukazu gaurko? Momentu txupinazoa ikustera eta gero ezakigu. Eta hemen egongo zara San Fermin guztiak? Bueno, egun guztietan ez baino. Eta ezakit kontatu zerbait anekdotillaren bat, beste urte batzuetakoak. Oraindik ez naiz etorri asko baino. Ez zara hemengoa? Ez, baina Iruñakoa ez. Mila esker eta oso ondo pasa, Aitor. Bale, berdin. Eskerrik asko. Hombre, no, son dos. Kaixo, norekin gaude orain? Martine, Irune, Miren. Eta zer moduz gaurko txupinatoa, nola aurre ikusten duzue? oso ongi. Zer egin behar duzue, ze plan dituzue? Ez dakigu egiten dutena besteek. Joan kontzertuetara. Eta ze kontzertu ditugu gaur? Bulego. Bulego? Ze ordutan? Begiratu. Ez dut ikusten. Eta gainontzeko San Ferminak hemen zaudete? Bai, ez. Guztiak ez, baina gehienak bai. Eta nola ikusten duzu giroa momentuz? Oso ongi, bai. Oso ongi, Irokete, mila esker eta oso ondo pasa. Eskerrik asko. Ale, agur.
Kaixo, norekin gaude izketan? Maitena. Kaixo Maitena, bueno, zer moduz aurre ikusten duzu txupinazoa? Ongi, gogoekin. Nondiz zatoz? Txarriaran atxakarnetik. Eta lehenengo urtea da, aurretik egon zara? Aspaldi hasi etortzen da ongi gustora gogoekin. Eta ze plan daukazu gainontzeko San Ferminetarako egunero hurbilduko zara, ez? Guaikoz gaur, abertzen plan, eta beste egunetan fanko gai ikusten, egunen batez gehi etorko gabe. Primeran, mil esker eta ondo pasa. Eskerrik asko. Agur. Kaixo, norekin gaude izketan? Nik Alain. Nik Mark. Eta zer moduz, nola aurre duzu txupinazoa? Pues oso ongi. Gogoekin. Eta ze plan daukazue gaurko? Txupinazoan ikusi, gero jeitsi jatera, eta gero igo berriz. Eta gainontzeko San Ferminetarako? Ateratzen dena. Ikustera sesenak eta horrela, eta gero kontzertuak eta horrela. Osea, eta deskantzatu ez duzu egin behar. Pixka bat. Eta gero sortzian gure laguna Mark ukituko du etxai. Etxaien dago Nabarrerian, kontzertu bat, eta... Eta zer ordutan da? Sortzitan. Primeran, negongo gara, bale? Mil esker bikote eta ondo pasa. Bale, agur. Agur. Txoko tabernaren parera hurbildu gara, Jala Nafarroak antolatu duen ospakizunera, ospakizuna ikusteko eta ea zer giro dagoen. Orain uneanekin gaude, kaixo unai, zer moduz? Kaixo, ongi, lehen urtea da. Bai, nongoak zarete? Donostikoak. Donostikoak, oso ongi, eta zer moduz aurre ikusten dituzu San Ferminak? Bueno, entregakin, eganekin. Zer egin behar duzue gaur? Edan. Eta gero autobusez etxera? Bai, autobusez. Ni lan egin bardet gero, 10:00. Hemen, Iruñan? Donostin. Ez animau, ez? Bai, ganekin. Eta beste egunen batean etorriko zarete? Ez dakigu, konbentzitu bardet. Bueno, pues haber lortzen duzun, eta ondo pasa eta mil esker. Berdin, eskerrik asko. Animo lanean. Bueno, ospakizunean Patxirekin topatu gara, kaixo Patxi, zer moduz? Ongi, oso ongi, bai.
Bueno, zer modu aurre ikusten duzu txupinazoa? Bai, bueno, oso gauza berezia da, ze, karo, hau, txupinazo hori mejun mundu guztiak ikusiko du. Orduan da, eskaparatze handi bat, Palestinaren kausa adierazteko, jendeak ikusteko. Eta zer suposatzen du zuentzako, eta, bueno, Palestinarako? Batez ere, da, hori, Palestinarren eskubideak defendatzea. Eta Palestinarren eskubideak defendatzen dugu guztion eskubideak, orduan da, mundu guztirako onuragarria. Ze, karo, genozidio hori salatu egin behar da, ezin da isirik egon. Eta jaia eta borroka uztartzeko une bezala hartzen duzue? Bai, nik uste dut eskubideak defendatzeko eta genozidioa salatzeko beti da garaia. Orduan, hemen ere ez, hori festaren erdian ere, hori da, ez da ahaztu behar, hori. Eta hemen ospakizunean, zer egingo duzue, gero ere ordu batetan beste ekitaldi bat egingo duzue? Pote bat hartuko dugu San Francisco kalean edo, bueno, eta gero auskalo. Bueno, mila esker eta primeran disfrutatu. Zuei, eskerrik asko. Consistorial también por este motivo, ¿no? Porque el foco se pone en una de las guerras que están golpeando fuerte a toda la población. Bueno, en el interior de esa casa consistorial muchos componentes, por supuesto, de Liga Nafarroa por Palestina, pero queremos ver colectivos y más de 1.700 personas en apoyo al pueblo palestino. Atención porque, bueno, veremos también, ¿no? Orain Ane eta Ikerrekin gaude, kaixo bikote zer moduz? Oso ongi! Oso ondo, ilusio handiarekin. Bueno, ordu erdi geratzen da, besterik ez, zer gogoak dituzu edo ez? Asko, gogo asko. Ba, izugarriak. Eta ze plan daukazue gaurko? Festa eta festa. Bazkaria, gero txarangarekin eta festa. Gaur hemen bulegoko kontzertua dago. Gustoko duzue, gongo zarete? Bai, jango gara elkarri. Bai, Euskaldun kanta guztietan edo kontzertutan egongo gara hemen. Eta ze plan daukazue beste egunetarako? Egunero aterako zarete, deskantzoren bat, Egunero aterako gara eta jango gara, segurazkirik Euskal kontzertuetara. Joango gara pizka bat ikusten, nola doan ritmoa, baina egunero aterako gara seguramente bai. Bueno, mila esker bikote eta primeran pasa. Quiere el chupinazo, el momento álgido. Por favor, vamos a conseguir a 6 personas por metro cuadrado, no pido más. Eso es. Mira cómo me hace el caso, que uno ya está por los aires, ahí en Holanda para buscar su hueco en su metro cuadrado. En Holanda no está nuestra compañera Sara Rodríguez Aliaga, pero... Entonces le quise hacer este pequeño homenaje a un hombre que tanto ha dado a Pamplona, sobre todo en fuegos artificiales también. Está todo listo para ese día. Y sí, está todo listo y ahora espero que el día lo disfrutéis. Kaixo, zer moduz? Oso ondo, bai. A tope. Nongoak zarete? Hemen Iruñerrikoak, bai. Eta ze plan daukazue gaurko? A ver, pizka bat egingo dugu lo que venga, osea, kontzertu batzuk, bai, kontzertu batzuk, juerga, bai, gozatu. Eta hemen jarri zarete zikintzeko? Bai, pizka bat, bai. En el ambiente, baina ez zikindu ez asko. Zainbeste, ez? Zainbeste, bai. Eta udaletxe plazara ez zarete animatzen? Ez que oraindik gara pizka bat txikian. Eta beste egunetarako ze plan duzu? Egunero aterako zarete, deskantzatu egungo duzu? Deskantzatu ez ditugu deskantzatu. Nik uste dut aterako dugula garela egunero, eta kontzertuak eta juerga beti, eta jazta, a tope. Kontzertu bereziren bat? Thatchers, Basker, zaki, olakoak. Alarma morea.
Bueno, neskak talde mila esker eta ondo pasa, ¿vale? Agur. Begoña, que a mí es un lugar que me encanta porque ahí están todos los más chiquis, los más jovenzuelos, donde están sus primeros Sanfermines, los que repiten, los que no, los que sí, pero los que están por primera vez ahí levantando a una plaza del Castillo, que no es tarea fácil, es nuestro querido compañero Julen Uterga. ¿Cómo va? Dizketan. Ni bai espinal, oier feu. Eta, bueno, zer moduz txupinazoa? Ongi pasatuko dugu eta emozionatutak ez? Bai, emozionatuta, asko. Festa asko goz. Eta gainontzeko eguna zer espero duzue? Etorriko zarete egunero, Bai, etorriko gara, bai, ongi pasatzera eta... Ongi pasa, festa, ambiente ikusi, disfrutatu. Eta kontzertu bereziren bat? Bai, ikusiko dugu, nik etorriko naiz kaotikora eta ere Villanonti-llano. Ni ez. Ez duzu gustoko. Eta ze plan duzu? Egongo zara peinetan edo? Peinetan edo, bueno, txozetako konzertuetan eta horrela. Bueno, bikote mila esker eta ondo pasa. Zuri, eskerrik asko. Agur. Fritos con jamón, sí. Un poco de todo conservaste. Esto se encargó el Burgales. El Burgales tiene que llamar a este bar, tiene narices, Tuneate. Elvis, salgo con mi gorrita para disfrutar. ¿Es la primera vez que vienes a San Fermín o no? ¡Esto no ha empezado! Ya, pero que fijaros que durante muchos Sanfermines me ha tocado trabajar y no he podido salir con mis amigas. Y hoy me encuentro a Carolina 20 años después o más y yo me acuerdo... Es algo, siempre lo cuento, es inenarrable. Yo he estado siempre que he podido estar en ese neón, en ese cogollo y ese calor, esas mareas humanas. De verdad que parece muy agobiante, pero no lo es, no es tal cosa. Simplemente tienes que tener un truco que es dejarte llevar, no luchar contra las mareas y simplemente tener una tierra, es emoción, es calor, es cariño, es empatía y sobre todo... Kaixo, norekin gaude hizketan, ora? Iratzerekin. Bueno, hemengoa zara iratze? Ez, ni bibilokoa naz. Baina, bueno, ni mutilakuna da hemengoa, orduan kuadrilarekin etorri gara eta egungoa bezala bai. Eta, bueno, ze plan daukazu gaurko? Orain justo txupinatzoa, gero igual agian gauean kontzerturen bat edo agian, ez dakit adarratzelan hori, giroa ikusteko eta ez dakit, etzera gutxienez garbitzeko guztia, bai. Eta San Fermin guztiak egon zara hemen? Bai, aurten guztia. Bueno, mila esker eta oso ondo pasa. Bai, eta berdin guztiak ondo pasa. Orain Iraterekin gaude, kaixo Irati, nongoa zara? Ni Zizur Nagusikoa. Eta ze plan daukazu gaurko? Pues ikusiko dugu hemen txupinazoa eta gero fluir. Eta zarete animatzen udaletxera joatea? Oraindik ez, baina igual hurrengo urtean animatzen gara. Ditugu gogoak, joateko. Bueno, aurten igandea izan da, ez dakit oso urte hona den. Ja, igual hurrengo urtean astelena izanik hobeto. Eta gainontzeko San Ferminetarako ze plan daukazue? Kontzertuak ikusi eta atera kaletik eta disfrutatu txarangak eta hori guztia. Eta kontzertu bereziren bat? Hemen Gaztelu plazan ez dugu gogandirik, baina herriko tabernan edo txosnetan eta horrela daude kontzertu batzuk ditugula gogandiak, bai. Bueno, Irati, mila esker eta primeran pasada. Zuri, mila esker. Los que insiste, por supuesto, llegan a Faraón por Palestina. Seguramente no es fácil las comunicaciones allí, pero algunas posibilidades sí que hay de conectarse desde Gaza con el mundo. Así que a lo mejor tenemos a varias personas que nos están acompañando hoy desde allí, a quienes han tenido esa oportunidad porque la tecnología es una ciudad comprometida, una ciudad que apoya a esa causa, que apoya a ese pueblo que está sufriendo, desde luego, con tantísimo dolor esta tragedia bélica. Frente del edificio en el que estamos se ven varios agentes de Policía Nacional. Vemos también. Compañeros, aquí ya todos preparados y dispuestos a subir al escenario para tener esa imagen panorámica. Listo? Bueno, orain Ferminekin gaude, kaixo Fermin? Kaixo, zer moduz? Oso ondo zu? Oso ondo. Ja berotzen, ez? Ja, giroa. Bai. Bueno, eta nongoa zara? Pamplona. Iruñekoa, oso ongi. Eta ze plan daukazu gaurko? Gero plaza ayuntamiento
Eta gero, fiesta, kalimotxo. Eta egunero aterako zara? Bai. Bueno, mil esker eta oso ondo pasa. Adiós, agur. Necesita ya que estalle ese cohete en el cielo de Pamplona y que arranque la fiesta, ya lo veis, compañeros. La gente joven, la gente no tan joven como nosotros, la gente más mayor está ya que esto no puede más, que necesitamos que arranque esto ya. Así estamos. Minutos, hay que mantener un poquito la compostura de la calma en estos 4 minutos que quedan, que yo aprovecho, por cierto, como cada año, para felicitar a Rosa Saralevi, a Íñigo Lerga, a Titiño, para ver si mandar un beso muy fuerte a Dania, que nos está viendo desde algún rincón del planeta. Y yo me sumo. Bueno, nunca estamos hasta dentro de la plata, pero siempre nos quedamos un poquito aquí. De hecho, yo creo que hay hasta menos gente que otros años, así que podremos acercarnos un poquito, levantar el pañuelo y empezar la fiesta. ¿Lo intentamos? Vamos. ¡Ánimo, Paula! Donde demos señal. ¡Ánimo, Paula, vamos! Confiamos en ti, tiradillas. Pasito a pasito. La cobertura, pero lo vamos a intentar. Venga, vamos a ver. Estamos a punto de vivir el chupinazo anunciador de las fiestas Eso siempre es decir que el 0,2 se están nervios. Ahí está. Eso es decir,
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Ian Wore pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.